asko bai errestu da, esan nahi dut lehen euskarri fisikoa behar genituen bai argazkia paperan eta orain dana internetetik dator dana digitalizatua, orduan askoz azkarragoa da. Baina baita ere batzutan ematen du informazioa gehiago dagoela eta lan volumen hori zentratu eta bideratu behar da hobeto. Baita ere papererako behar ditugun irudiak bai eskatzen dira izatea askoz ez dinamikoagoak, jende ohituta dago bideota eta irudi, osea interneten jasotzen ditugun irudi azkar eta horietara, ordun paperak ere pixkat aktualizatu behar da, ez? Eta ordun irudi grafiko potenteagoak sortu eta horrelako lan gehitu zaigu horrelako lana. Urtekin infografian bintzat ikasten zoaz gauzak egiten eta hasiera batean lortzen zenduen muga horiek ba pixka bat saiatzen zea aurrera goera ematen, ez? Gaur egun erramienta aldetikan eta errestasun aldetikan internetak ematen duna eta sortzen dian software berriak ematen dizute aukera gauzak askoz hobeto egiteko eta azkarrago egiteko ere bai. 2014an aldaketa handia egintzan diseinuak, ba sortu zen igandetarako azal berezi bat, garrantzia handia ematen zaiona, tipo aldizkari bat edo itxura zuena edo semanal itxura hori eman nahi zitzaion, ez? Orduan hor bai aldaketa handia izan da gure lanerako, ez? Irudi hori sortu behar da eta aste osoa pixka baldintzatzen du igandeko proiektu hori, ez? Grafikoak ere ez dute bideo hori jarraitu, jarraitu duten evoluzioa ez da igual 2014an diseinua berritu zen, baina grafikoari igual ez zeon beste afektatu zuzenian, ez? Baina bai izan duen evoluzioa izan da pixka bat progresiboa eta gauzak pixkanaka egiten jundia, aldaketak pixkanaka ematen emandia. Orduan igual hasieratik honea ikusten dira, zuzenen ikusi eskio grafikoa ikusten dira, baina aldaketak oso mantxo emandia.